Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon kafezaleok, gaurko kafeak Kresalu zein izango du. Ez gara kostaldera joan gaurko saioa egitera, baina Saharako basamortuko area iritsi zitzaigun bezala, egun batzuetan itsasoaren usaia somatzen dugu, gaurkoan bezala. Izan ere, gaur, ekainak 8, ozeanoen mundu eguna da. Patuaren eraginez, egur eta olfinez, patuaren eraginez, egur eta olfinez, partitzeko mundu minez, zeari putz eginez. Triste dago lurrosoa, ta lurjota itxasoa, triste dago lurrosoa, ta lurjota itxasoa. Ozeanoak direlako planetako birika nagusia, oxigenoaren zati handi bat sortzeko ardura baitute. Ozeanoak lurreko biodibertsitate gehien hartzen duelako. Funtsezkoak direlako herrialde askotako ekonomiarentzat. Izan ere, estimatzen da 2030erako 40 milioi langile inguru egongo direla ozeanoekin lotutako sektoretan lanera. Azken finean, planeta honetan dagoen ororen bizi iturri nagusia delako. Ospa ezagun, ozeanoen mundu eguna. You've never failed and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest. Hala ere onura horiek guztiak izan arren, inoiz baino laguntza handiagoa behar dute. Urteetan zehar gizakiok garapen berriak bilatzeko etengabeko aleginen kalte handia egin diegu itsasoei eta ozeanoi. Itsasoko arrain espezie handien 180 murriztuta eta koralezko arrezifen 150 suntsituta, eman diezaiok eguna baino gehiago hartzen ari gara ozoenaetatik. Oreka berri bat sortzea beharrezkoa da, ur masa handi horiek eskaintzen diguten guztia agortu ez ezagun, eta funtsean bizitza berri bat itzul diezaiogun. Bizi berritzea ozeanoaren aldeko ekintza kolektiboa. Hau da 2022ko ozeanoen munduko egunaren gaia. Beraz, elkar gaitezen ozeanoen alde, itsasoaren hotsa berdina baita leku guztietan. Orain itsasoa gara. Orain hemen gaudela, bide gurutzea. Egingo dugu proba, soinu mapa ekimenari esker Euskal Herriko txoko askotan itsasoak zein soinu mota egiten duen entzun dezakegu. Esperimentu polita da, bai? Itsaso berak zenbat ñabardura izan ditzaken ikusteko. Adituek diote itsasoari begira bizi den herri bat garela, eta ez dakit begiekin erreparatzen diogun, baino belarriekin bai behintzat. Hau getariak olatuek harrien kontra egiten dutenean entzun daitekena da. Konturatu zarete zein desberdina den uraren hotsa urazpitik. Kantauri itsasoan, Hondarribia eta Hendaia artean hain zuzen belauntzi batetik egindako urazpiko grabaketa bat entzungo dugu. Grabaketa hau artelekun Jana Wildenrek egindako hidrofonia lantegiaren parte da. Jana Winderen gaur egun Norbeian bizi da eta lan egiten duen artista da. Bere praktikak arreta berezia eskaintzen die audio ingurunei eta gizakiek fisikoki zein entzumenaren aldetik sarbide zaila duten soinuei. Uraren sakonean, izotzaren barruan edo gizakiaren entzumenerako entzunezinak diren maiztasun tarteetan. Esan bezala, hau belauntzi batetik egin zuten, entzun.
Uste duzu, egunez eta gauez itsasoa oso desberdina dela? Bueno, nik uste dut gu desberdinak garela egunez eta gauez, hortaz, bai. Ze poetikoa. Ai, ozeanoaren magia, Isiltasun osora bito zai soinu eza galdu zai isiltasuna. Ozeanoa babesteko arrazoiak eman ditugunean, badakizu zera aztu zaiguna aipatzea? Zer. Kulturan inspirazio iturri amaigabea izan direla. Bai, zineman James Cameronen Titanic pelikulatik hasi, eta Javi Julioren Aita Mariraino. 100 pelikulatan ozeanoa izan da protagonista. Literaturan Jules Verneren 20.000 leguako bidaia itxaspetik hasi, eta Marcel Mariscal Hondarribiarraren Eternua nire barruan badator negu luzena olerki sortetara. Eta musikan zenbat abesti eskainete zaizkio ozeanari. Eta zenbatetan aipatzen ote da. Bai, guztio gara pixka bat naufrago. Omplint cabassos sortint del pany. Fins aleshores t'he demanat desemboirar-me, tornar-me prat, tornar-me sol, tornar-me llum, tornar-me grat. Extraordinàriament capaç d'allò normal, però especial, amor fugaç, full caduca, camí d'estels fins a la lluna, fins a la lluna. Quin orgull compartir-te en la batalla. Bueno, bikotetan, norrioko da gaur gure barkura? Idoia Sánchez García, Idoia Xarma, bera izango da gure lehen marinela, eta galdera batekin dator. Jostaio sexualek menpekotasuna sortzen aldute? Nik ez esango nuke, baina bigarren kafeak kontsumo arduratsua sustatzen du. Eta esaten dute, itxasoko karakolak lehen musika tresna izan zirela. Beraz gaur, musika barra izango dugu. Mugan taldekoekin elkarrizketa akustikoa izango dugu. Eta doinuetatik aratago saiorako 7 abesti kutxun aukeratu ditu Gaizka Arangurenek. Nafarroan hasi, Irlandara eta herrialde katalanetara bidaiatu, gero Latinoamerikara, ufa. Izue, kainak 8 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin behilegiz jantzita Iñaki Lasa etura. Arratsaldeon eta ongi etorri aspaldiko. Arratsaldeon. Atzo sorbeltzen mundu eguna zen eta gaur beltzez jantzita etorri da Goiuri Ezeizarrandi. Arratsaldeon. Arraun! Dagoeneko bere aulkian da eta agurtu egingo dugu. Idoia Xarma, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zu ikustaino merkeago badira gauzak, Bai. Ez dakiz esan hola da. Atzo nahi elordirekin agurtu genuen, daritu ginen, kotxe autonomoak oso garestirela gaur egun, Idoia Xarmarekin aritzea garestiagoa. Hizketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 416 du, arratsaldeak 4 eta 9 minutu orain etxe, eta gaur ekainak 8 guzuekin, 4, baina gehiago ere izango gara eta dagoeneko, Idoia Xarma ere ikus dezakezue. Arratsaldean guztioi, ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete. Esan dakoa, 4 eta 9 minutu eta laiztar 4 eta 10 izango dira eta gu hementxe zuekin, 6 arte behintzat egoteko moduan eta kantu honekin noski abiatuko dugu gaurko saioa.
Dagoeneko entzule guztiek jakingo dute, baina norbaitek ezpalin badaki Josefina Lamberto hilda Marabillas Lambertoren aizpa 93 urte zituela frankismoaren biktimen oroimen historikoaren alde lan egiteagatik ezaguna, Nafarroako fusilatuen senitartekoen elkartearen sortzailetako bat eta eredu edo nola ere. Gaur gurean Gaizkaran guren izango dugu, baina Doinetatik Haratago podcastean esango nuke berak bezala jende gutxik ezagutuko duela, bai Josefina Lamberto eta baita honen inguruko lan guztia, baina beste egunen batean akaso kontatu beharko dizkigute hemendik. Besarkada bat, Josefina Lambertoren heriotza hau hain gertuko sentitu duten Napar eta Euskal Herritar guztiei. Ez dira erraren mira berena da norbaitek oroituko ditu etorkizunean anzuraren zingira hontan. 9:11 minutu hemendik kontatu digute txatean Ole Iñaki Lasa berriz juhu ordua bazan faltan bota zaitut. Oie, hau ongiterrik. Bai. Gorkak dio, nire gaurko maite duta da gutxi falta dela San Juanetako, eta igual jai hartuko dut zeiru itzen. Gorka, oso ondo iruditzen zaigu. dudaik etzazuin, nik ere San Juanetan jai egunen bat hartu behar dit. Zego Yuri, Akabáramos. Matiazu jai? Ez. Jo, mese, mese, Ez. mese, Ez. mesedez. Pasatxokoa. Jo, Zein dira deitu gabe datozena. Iñaki Lasa etura denbora izan duzu maite duta ondo prestatzeko eta tajuz prestatzeko, beraz konta iguzu, zein da zure maite duta? Sorpresa musikarekin lotutako zerbait. Ara, Zaten dira, ez? Kontzertu batzuk arrastoa hausten dizutela eta ikusi eta egun batzutara oraindik kontzertu hori buruan daukazula. Eta normalen ez dira izaten musika jaialitakoak, zen musika jaialetan deserosotasun asko egoten dira, baina aurreko larumatean Nick Cave ikusteko aukera izan nuen Bartzelonan, eta izugarrizko kontzertu izan zen, uste dut nire top 3an edo sartzeko modukoa. ez da gutxi, Iñaki Lasa etura kontzertu asko ikusi ditu. Ez da gutxi, oso emotiboa izan zen, akaso badakizute orain dela, hilabetean gutxigo bere semetako bat hiltzen, ja hiltzaion bigarren semea da. Hala ere kontzertua ematea erabaki zuen, bertan bera utzi gabe ez bira ez kontzertuak, eta oso emotiboa izan zen kontzertua, oso ona, eta inguruan nituen guztiak esan dute ona dela, eta Twitterren eta ikusita jendeak esaten du mina sentitu zuela kontzerturekin. Nik nintzen mina sentitzera iritsi, baina bai izan zela kontzertu hunkigarria eta oso ona. Eta hortik nire maite duta, noski. Eta hortik, kantu hau, Into My Arms. I don't believe in an interventionist God. But I know, darling, that you do. Goiuri ez izan handia, eta zure maite duta? Nik daukat maite dut bat, maite dut ez bat, eta listo. Bale, biak jarraian. Bai, Bongo. maite duta da, gaur goizean nire lagun Maialenek kontatu dit, gauzatxo bat, berak Gordailuan egiten du lana, Gordailua da Gipuzkoako ondare bildumen zentroa, eta, bueno, bera bertan aritzen da, eskulanak, artelanak eskuetan dituela, eta horrelako lanetan, eta gaur topatu ditu, artelan batzuk, eta artelanen atzean gauzak zeuden idatzita. Denetarik zegoen. Batzuetan, ez dakit hau sekretua denala, ez? Baina, bueno, Maialen markatuko didazu. Bueno, artista oso garrantzitsu baten, margolan baten atzean, norbaitek ordenagailutik zerbait inprimatzeko instrukzioak idatzi ditu, eta oso grazioso iruditu zait, baino beste gauza bat ere ikusi du, eta margolan baten atzean jartzen zuen. Pertsonarentzat, Bermeoko neska
ederrenarentzat, Olo. maite zaitut. Wow. Eta Maialenek esan dit, oso politero ditu zait, baina oso tristea. Ze, artelan hau ez dauka, ek, Claro. bermeoko neska ederrenak. Vale. Artelan hau hemen dago, gordailuan eta izkutatuta, eta sartuko dugu hemen, ez dakit, artxidore batean, eta hemen txegratuko da, armairu batean gordeta. Eta orduan pentsatu dut, zenbat, maitasun historio ongo dira, Ja. gordailuko kutxetan sartuta, eta oso politero ditu zait. Horian ere maite duta. My arms, oh Lord, into my arms, oh Lord, into my arms. Eta zure maite dut eza? Atzo, SEPC-koek, hau da, Sindicat de Estudiants del Països Catalaneseko bozeramaileak kontatu zuen, deskurritu dutela, azken 2 urtetan, Espainiar estatuko polizia bat infiltratuta egon dela beraien kolektiboan, eta horixe ez, gezurretan, eta beste kide bat balitz bezala aritu dela, eta, azteko hori maite dut ez, hori oso itxusi iruditen zait, baina eske gainera pentsatzen dut, urte hauetan ez, azkeneko urteetan, zenbatek egingo ote zuten, zenbatek sortuko zuten harreman bat pertsona honekin ez, eta zenbatek usteko zuten hau beraien laguna zela. Ja. Zenbatek kontatuko ote zioten gizon honi bihotza apurtu didate, beldurra diot honi, atxona hil zait, edo medikoak ez dakit zer esan dit. Eta, denbora guzti honetan, hau, infiltratutako polizia bat izan da, eta, iruditzen zait, oso gogorra, ez? Gaur hori, edo atzo hori deskurritu zutenentzat, ze gogorra izan behar duen, ze nik bertan egon gabe, eta ja, hemendik urrutitik gogorra iruditzen zait. Beraz, hori nire maite duteza, eta besarkada bat lagun bat zutela uste zutenentzat, eta benetan lagun hori existitzen ez delako. Argazki kamera zarba, oroitzapen ez guztia, ohartu atzara noiz bai, denborarik ez dugula, euritan tekiloratu nahi. Nik bi maite dut ditut. Ara? Bai, bata bizitzarekin lotua, eta beste ere bai, baina itxasoarekin, gaur ozeanoen mundu eguna dela, eta lehenengoa igandean jaio zen nire lagun baten semea, Urruti Xamar, jaio da, Alemanian, bizi da bera, talento handiko tipoa da, eta talento handiko pertsonatekin topatu, eta talento handiko bi pertsonek segurazki talento handiko ume bat egin dute, baina nire urteak ospatzen ari nintzen igandean, eta unaren bukaeran mendiruntzen indoala iritsi zen argazkia, eta konturatu nintzen, ostras, nire egunean jaio da, eta jota Urruti, eta lagun baten seme alabak Urruti jaiotzeak, akaso honek adinarekin zerikusia badu, baina badu bere pixu edo bere, ez da egite, emozio sakontasuna edo, gainera kuadrillan azken aldian, badakizue, askotan kontatu duz, lagun batek buruaz beste egin zuela, eta orduan joan direnak eta etorri direnen arteko oreka horretan gauzek beste indar bat hartzen dute. Baina maite dudana da, umearen izena. Flipatu dingo duzu, baina ume honek izena du dagoeneko, Telmo Maple Lux Jung Martínez de Albeniz. Zer? Bai. Telmo Maple Lux Jun Martínez de Albeniz. Maple Lux desberdina dira, edo dena da bat? Maple Lux dena da bat. Bale. Bai, beraz, eurek erabaki dute egitea izena euskalduna jarri diote, Vale. lehen abizena amaren abizena izango da, bigarren abizena aitaren abizena, arabar jatorriko abizen konposatua zen, baina gainera, nire lagunaren emaztea kanadiarra da, baina haren arbasoak txinatarrak, orduan kantonesezko izena ere jarri nahi zioten. Wow. Beraz, Euskal Herritik Telmo, kantonesetik Maple Lux, abizen, emaztearen abizena Jun,
haren aitaren abizena Martínez de Albeniz. Wow. Telmo Maple Lux Jun Martínez de Albeniz. Gorazu, tio, abizen horrekin zure gurasoek baina arrakasta gehiago bildu berrituzu bizitza honetan. Vale, baina guk... Eta ez da erresa, Baina guk txiki deituko zaitugu. Ja. Telmo zerresa da. Ah, bueno, vale. Eta gaur zuzara zure bidea idazten duen bakarra. Eta bigarren maite dutan nahi nuen egin ozeanoarekin lotuta, gaur ozeanoaren mundu eguna izanik, pasa ditut gaur ia 2 ordu izango ziren, niri 7 egun egin zaizkit, zaita inoiz kontatu dudan antenan, baina banabil aspaldi batean piraguarekin eskimotajea ikasi nahian, alegia, piraguan lotuta joan, kubrearekin, pobre bainarasakin, buruz bera jarri eta horri buelta mateko gai izateko, eta dauket munduko maixurik onena. Xabi Etxanizek, nik uste Euskal Eslalomean ikaragarrizko pixua ibilbidea eta egin duen pertsona batek, eta erabaki zuen, Asensio, nik erakutsiko izut. Eta erabaki zuen, baina haze pazientzia daukan. Eta oso grazioso egiten zait, ze gaur esaten, klaro, zu guztezu, ez da izan bat instrumentu jo, pianoa, ez da gizea, akordoia, lalala, dena errez dala bizitzan. Hau da erronka bat. Hau dena ondo atatzea izan jende horrentzako, hau ez zaizu erresateatzen. Eta hau da erronka bat. Eta kriston grazia egite zidan, eta kaurria dauke kriston pazientzia, eta baina asko gustatzen dola nola xaxatzen induen, da, hau ez zaizu erresaterako. Hau da erronka bat. Baina atatzea izunean, gehiago balioko dut. Ez da gitorrela izango den, baina Etxaniz, nago hilda. Osea, irraksei bat aurrera ateratzeko gaitasuna justuan daukat. Hala eta guztiz ere, eskerrik asko, eta saiatuko naiz, Ari nahi saiatzen, baina nire muga dauzket. Arratxaleko alagak eta 22 minutu bigarren kafean hasteko moduan gara naiz irratian bai nahiko indar badugu gorko saio aurrera ateratzeko, eta bestela aterako dute beste lankideen artean. Hala, hemendik pasatzen dabiltzan jendeari agurresan, eta bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Idoia Xarma, emango diogu espero duzunari? Zer, playlist horri? Bai. Zami notzun gaur, maite dota preparatu ekarri dutela, eta ez dut zuen galdetu. Ai, oma, azu intzai! Jo, Baitxoin, Sexy Masturbation playlist honekin. Jauela, mar. Ez gaina guai daue. Idoia Xarma, zein da zure maite duta? A ber, egisa esan, beste egun baten igual nibe aztu ingo nitzake, baina gaur gaina lehengo aldiz maite dut ez bat, da. Eta bueno, ni zorionez, ona gonbidatzen doztazue azken baten, sexologia eta sexualidadiaz berbaitxeko, baina, bueno, uste dut izan dutela sekula, baina ni ofizioz erizainanaz. Eta atzo, apurate hori Twitterrien salseetan ebilela, ikusi noen berri bat, oinarrixen esaten zauela zozer banekixela, ez usten arretxu notiziak berak, eta, notiziak esaten zauen Madrilen, ja oso azalekua dala, batez be, lehen mailako harretan dauen mediku faltia, eta, esango nauke lurralde osorala ezabaltzen dan egoera bat dala, lehen mailako harretako mediku faltak orokorrian, eta bertan bertako osasun sailetik plante hau dala, herritarrak hasiera baten behintzat, beste profesional batzungatik barkatu hartatuak izetia, eta euren artien aukeretako bat da erizainak. Ez? Eta egisa da, badala azkenean pandemia geroztik itxen gabitzen gauza bat, triajen mokon, ez da hori maite esa. Maite esa da, sartu nintzela, berri horrek zaukon tuite erantzuneik, eta bastante triste jarren nintzen, zetan nik ez dakit, uste nauen kale mailan erizainekiko zauen irudi hori apur bat aldatuta zauela. O gure nauen hori pentsauen baten ez dakit pasautako dana, eta gero, ze bertako erantzunak zan, gainera oso despektibua gainontzeko lanbidiekiko, sí, claro, y que no sea, erantzunak erdera zien, berrixe erdera zan da, que nos atiendan las camareras o las limpiadoras, gentiak erantzuten zauen.
Eta jopia, tristetu ninuen egin baten, eta gustako gaten benetan, banan jente horrein danan gana eta fatia, eta esatia behitu. Lehengo gauzia ez dut uste lanbide batek bez, merezi dauenik zure zure despresio hori, baina lehengo gauzia entendidu ni erizainenaz, eta ni erizain moduan kompetentziak oso nire lanbide propioan dako kompetentzia oso argisa dauzketa aitortuta. Gainaz, uste duzu baino gauza gehiago baloretako, eta gero horrek deribatzeko gaitasuna beba dauket. Gainera, okerrena da, nire kompetentziez aparte, derrigortasun nesko batzuk erortzen bajat, seguramente niriak dien kompetentzia horrek, ez ditut ganora aurrera eruateko denporarik eukiko, baina ingot, eta zu egoteko zain egon gonaz bertan, ez dakit. Apurrate mindu inuen horrek, apurtxo bat. Eta beste barik, hori, ez dakit. Gustako jaten bizitzea oeltzial momenturen baten nun, baloretan dan mediku baten lana, baloretan dan erizain baten lana, ikusitza bi kategoria independiente moduan, bata bestia barik ez dienak esebez, ekipo bat diela, talde bat diela, ospitale baten edo ambulategi baten lan itxen dauen pertsona danek moduen, dauzela pazientian arretara, eta ez bezeruan arretara, esaten dan moduan, ez da oso gogorra dan hori, eta horixe. Apuratu aldarrekatzea edo ornaz gaur. Oso ondo. Gorazu. Ez que, mine susten, tio. I don't think this is fixable. I'm not gonna get political, but darling, there's no hope for you. You come knocking. Idoia Xarma garbi utzi dugu zer maite ez duen, baina guk maite dugu bera eta maite dugu berak kontatzen dizkigunak. Beraz, nondik abiatuko dugu eztabaida hau galderatik bertatik? Bai. Uste dugun, ez? Bai, ez dakit, erantzun bat emun baino eta nik uste dut naiz eta zalantzakor esan gehiken galderia botaterakuen danon erantzuna bizango da. Ez? Ez, horregatik, naiz eta bai, ados, oza... A ber, entzule, lasei, bai, entzule dago, a ber, baina ze pasatzen, barkatu, galdera zein nango gorraraziko dizuegu. Barkatu. Bai. Uste dugun, jostailu sexualek... menpekotasuna sortzen da bien. Engantxatzen ote garen horre... Hori beste gauza bada. Engantxatu, bai? Ja, siga, pistak ematen. Ez, bueno, a ber, zela baitxe... Zan da, clickbait hori behin, bida, purtsa. Ez. Txista datorretan. Barkatu. Clickbait ez. Zuk zelan zan? Clickbait inberdezu. Klitori? Ulertu dugu. Bai. Ez, gerota hola geixauin, gerota txarra huesala hola nageri xauan geratu. Bai. Superona. Bai. Edo, clitobit. Clitobait. Vale. Segi. Bai, eskerrik asko. Agur. Bueno. Gorka galetu, ze joku sexual dira horiek, ez? Oainik ezkia joku eta zaritu. Jostailu erotikoak. Hori da. Adibidez, Satisfyerra. Bai, bueno... Ez que muten da ez da asistiruten besterik, baina... Esan behar rungo, Yuri, pasasun hemen programa oso bat alternatibak eta bere borroketan, eta bota iozu... Gainera, hori, da gauza bat, nik taierdanetan esan dutela, Satisfyer marka bada, zubak itzu Satisfyer markak zenbat bibragailu eta zenbat jostailu modelo desberdin eukileiken. Hala ere, Satisfyeraren exitoa, arrakasta, zetorren sukziotik. Ez que hori abeste gauza bat. Nik uste... Beraz, ze talento gutxi gizonezkoak, ze sukzio gutxi egin dugun bizitzan, baina ez que hori... Ze galdute bigaren klitorisekin... Baina ez hori bakarrik, ez que pentseta jat Satisfyerrakin, azkenen kale maia nolaxe ezagutzen dalako, baina ni pentsetan dut, teknologia hori edo inventau zauenak, esan zauen momentuan, zela jarrikotzau izena honei? Jarrikotzau... Xurga gailu hitzat, esan zauela. Hombre, nik uste buelta pare bat emuteko be badala, ze, egin baten, naiz eta kaleratu zen momentuen, ahosagokoak pila bat inzauen, azken baten, pertsona askon guztoku esalako, zauen beste talde bat bebai, entzutia, xurgagailu hitz hori, zaten zola, a ber, ze xurgatu bihuz baina. Eta, karo, eske berez ez dau xurgatzen, baina, bueno, hori ingauen berba behin, igual ez
enaz rai haukorrekin apurtxa. Ba, gizek gaur goizan Donostian ibili naiz, eta ikusi dut etxeko tresnen denda batean, bazuzkan hainbat erakusleio, ez? Lehenengo erakusleioan mugikorrak, Bluetooth bidezko aurikularrak, mugikorrentzako osagarriak. Bigarren, erakusleioan patinete elektrikoak, hainbat modelo, eta horrentzako ere osagarriak. Eta hirugarren, erakusleioan, etxeko, lurra pasatzeko xurgagailuak. Eta albuan? Eta Satisfyerra albuan. Nik eroskin daukot ikusitxa. Eta pentsatu, hemen ze politia induten hemen, ez? Elkarlana, Satisfyerra eta... A ber, nik uste dute... Xurgagailua. Eta xurgagailua. Horregatik gentiak lotzen da, aspirazio zera horrekin, tezen duzu, zela jarriko toria luen baina. Baina, bueno, beste barik, sartuko nasapotxoa material. Eta, barkatu. Nik arnaz pixkatu, hartzen utzi behar zintudan? Baina ez, behin zurgazen asita arnaz hartzeko. Bai, ez dakite ninguen atropei hautan momentu bertan. Segi aurrera orduan. Beitu, azken baten menpekotasunez eta plazerrez berbaitzen duenean, porraten tendiru biou, oinarri badaukula horrekin baten gure fisiologiatik datorona, ez? Azken baten, zehose guztetan jakunien, beste sustantzia eskon artien burmuina jariatzen dauen sustantzietako bat dopamina dala sarixan neurotransmisoria izango litzakena, ez? Horrek automatikoki postasun bat sortzen duzku, eta ondorioz, esperientzia hori errepikau nahi izateko gogua pizten da. Orduen, egin baten, plazerra sortzen duzkun edo ze gauzak menpekotasuna edo adikzinua sortzeko gaitxasun neukileike segatik, baten izaki bizidunak segaitza garelako, ez? Eta gure burmuina denporadan adabil sari bila gu umore honez egon gaitxe zen. Eta gainera, gurouen hori horrek esfortzu larrei inbarik gure deuen sari hori lortzera eroten baduzku, ondio izen leike adiktibu haua, egin baten. Orduan, teoria hau, sexualidadera ekarritxa, esan leike, sexu plazerrakiko menpekotasuna garatu leikela. Eta esan moduen, eukitzen bogu albuen gailu bat, gurouen hori lortzera eroaten gaitxuena, esfortzu laurdenien, ondiokan geixeu. Orduen, hau dana, etorre esan bebai, gaiontaz berbaitzeko gogoa etorre jaten, apurrat Instagramien nebilela ikusi naben, jarraiketan duten sexologo bati ikusi notzan, gixaz jarretzen dutela apurrat kuskuseatziarren, bere korrontiakin, enau bapeados. Esaten motute gixa. Eta honek igozaben post bat, nun argazkixan jarte zauen, porno y succionador lo mismo es. Ui? Eta esaten botute gisa, zira batetik jasinitzen, hau da bilta gero irakurren hauen, eta asaltzen da oinarrixa dator bat, gaur kontauko zutenakin, baina argazki baten, bi kontzeptu horreik holaxe plazaratzea pentsagoaken nahiko demagogikua. Azken baten, bera bezartu zan gai honetan, menpekotasunan zeran eta esfortzu gutxikin, resultau edo, ez, emaitza berdinera heltzia, baina, ostra, pentsetan pentsagoaten bastante eskaxa, esaten motute gisa alderatze hori. Baina, egisa da, gebitzen esaten, ez, biberradoria, xurgagailuak, biragailuak, masturbatzaileak, edo zein jostailu, esfortzu handirik barik, sentsazio potentiak eta bizixak oparitzen dugu biela, ez, edo, inbaten hortarako dauz sortuta, nerbisuak gure gune genitaleko, edo beste guneetako nerbisuak estimulatzen dituzte, eta gainera zorionez, honek erantzun emuten daue, gure gorputzian badauz, rezeptore batzuk, kitzikapen mota honeiri erantzuteko. Orduan, kitzikapen hori jasoten da, nerbisuen arreta hori pizten da, eta horreien butejako erantzun neuronal bat. Gainera, hori bera da garunandako mezu bat, eta inguruakin batuta, izen leikena momentu hortan, zu esara, ez da esan zauz egoera baten, egon zeike estresa hau, egon zeike loguri hau, egon zeike beru hau, azken baten, dauze pila kanpo faktore eragingo dauela, eta azken baten, munlike orgasmoa, ero azken baten dala, seguramente masturbazioa emuten danean, askotan helburua, ez eta elitzakin izen bieko. Baina, hori zera. Orduen, jostailuak adiktiboak die? Ez.
Baina beste gailu asko moduen, ez? Azken baten, ez dienak zuzenien adiktibuak, oda, mobila adiktibue da, bideojokoak adiktibuak die, bere hortan ez. Baina, bueno, da gero zuk depende zelan erabiltzen dozun. Osa, argi, kasu hontan, zuk argi baldin badaukotzu, jostailuak diela, osa, zure bizitza sexuala hobetu edo osagarritzeko, komplementatzeko, erosten dantzeo zer dala, elitzak egon biako inolako arazorik. Baina, bueno, gauzia da, noiz bihurtzen da hori arazo. Normalien izeten da, zerbait adiktibo, ez esan duzula, honekiko, menpekotasuna garatu dut honekiko, gainontzeko menpekotasun danak moduen, horrek eragiten dauenean eguneroko jarreran. Zuk horrekiko daukotzun jarreran, zure jokabidea azten baizaten, inbaditzailea azten baizaten, balio gabetzia, beste ekintza batzuk aurrera eruateko, norberan eremu pertsonalien, lanekuen, sozialien, horrek eremuok arriskuen jarten badie puntu batetik aurrera, horren eraginez, bai esan geke behitu adikzio bat dauket, ez? Noiz izan geke jostailu batei menpekotasuna, jostailu batekiko menpekotasuna garatu duela, jostailuak berak baldintzatzen duzkunean egunerokotasuneko bizitz esan duzu, baena surten bihar etxetik vibradoriaz nabilelako, edo eltzaztenaz berandu eltzen lanera, edo ez tot nahia beste pertsona batzukin sexu harremanik euki jostailu batekin nahiko dauketelako, apurrat azten danean egoeria eskutatik faten, egin baten. Guatura zidiazu Sex and the City telesaieko atal batean, Samantaren pertsonaia konturatzen da, oheratzen da gizon batekin eta konturatzen da, ez duela orgasmorik. Nik ustot gif bat daukatela ikusitxa horrena. Ez duela orgasmorik eduki eta kezkatuta dago, ze gainera bera da, lau protagonistetatik sexuaz gehien gozatzen duena, eta orgasmoak galdu ditut, esaten ditut, atalean zara, orgasmoak galdu ditut, eta orduan erabakitzen du, etxean geratuko naiz, nire jostailu erotikoekin, eta orgasmoak breskuratu arte, kupo hori bete biotestik, enaiz etxetik aterako. Eta orduan erosten du jostailu erotiko bat, etxean sartzen da, eta etxean geratzen da. Eta orduan momentu batean, beste protagonistetako ez? Bale. Telefonoz, ez? Deitu egiten dio, eta hartzen du, eta ergieta egiten dio, esan nizun ez molestatzeko, orgasmoen bila nabilela! Aserretu egiten da bere lagunarekin, ze bera dago misio batean, eta misio hori burutu arte, ez da etxetik aterako. Dago misin. Ezkotzu gaur apurtxo bat bixamon humoria, ez? Nik atzen euken astelena, gaur bixamon humoria. Bihar ostirala mantalak etxera. Bixar ez da ostirala, baina. Pentsa. Vale, flipetan la bila. Alere hori doia ari zara ez, jostailu hemen pegotasun sortzen duten, jostailuak eta sexuak berak, edo masturbazioak berak. Plaserrak berak, sexu plaserrak esan gire. Dopamina dagoen neurrian, ez da egite, korri egitearekin ere horrelako. Bai, edozein menpekotasunekin azken baten. Gauzia da, ez da gizan bizaba mozten dutzu. Ez bai, hortik pizka dos marketaz. Arazua, asileike sortzen arazo bat, menpekotasun batekiko oinarra izen leikela, jostailu sensualen kasuen, plantetan duenean jostailu erostia. Eta asuntu da, zetarako erosten dut, lehen esan moduen, erosten dut osagarri moduan nere gorputza ezagutzeko beste, nere gorputzak ikusteko zelan erantzuten dauen beste estimulu desberdin batzui deskubritzia gurotelako, hau da, gehitxu gurotelako gailu horrekin, guai. Baina zuke azkenen erosten bozu jostailu bat. Albukoak esan dutzulako presio sozialagatik. Edo, ez dakitetelako nere burua beste modu baten ikutzen. Ez dakitetelako nere kabuz orgasmora heltzen. Azken baten zure gorputzakiko, edo zure plaserran erantzunan erantzunkizun guztixa erantzuna ez. Delegatzia gure bot objektu baten, ez dotelako guranik esfortzurik egin, azken baten hori ez, da bihurtzia zure plaserrian pasibo, jostailu batek eskainiko dotzulako hori, ordan hasierako planteamendua ja eskaixa da.
Orduan, esan dozu, hombre, ba, igual, ez da inseiken gauzarik onena. Lehen komentauten moduan, azken baten mobilakin adibidez, pasauleke berdina, osagotzen, zuk erabiltzen duzu mobila guai, komunikatzeko bertatik, argazkixak itxen duzulako guapuak eta horreik erakusteko edo bideo guapuak. Baina, azten basara mobila erabiltzen, ez dakitzulako bizitza realien pertsonekin komunikatzen, autoestima arazuek dauzketzulako, laiken bila soia zelako, planteamendua bera ez da, ona, orduan eukiko zuen emaitza, bai izango da, eskaixe, kasu hontan apurat antzekua pasetan dala esango gauke. Osa, da hasierako planteamentua, nik zetarako erabiltzen dut hau, zen nahi dut lortu honekin. Eta esaten dut, behin jarrera hori okitxea, eta gurotesan, masturbazioa da, zorionez da non eskura dauen zehozer, eta nik uste dut, porrata eskua altzaude isela zeinek ez dau egin, ezin jabelako lorik hartu. Eta helburu bakarra izetia nahi duti lo. Adibidez, kasu horretan ez dau desira bat horren atzian, ez dau kontestu bero bat, ez da gizelan esan, baina momentu horretan erabiltzen dozu, ez dakit, dana ez da baltzau zurixa bez. Gauzia da, esaten dozula, bale, eta orduan, segatik murrizten da jostailuek emuten duztien plazerra. Hau da, segatik jostailu hau erosin hauenian, bigarren nivelakin netako nahiku esan, o ez da gizebagarren velozidadia, eta oin amargarren abierto. Edozein estimulazioan aurrien moduen, gorputzak estimulazio berdina modu errepikakorrian jasoten dauenien, egokitze fase batetik pasetan da. Eta ondorioz, ez dau intensidade berdina zenantzuten estimulo horren aurrien. Egin baten hau izen leke, oitxu modua etxesan, ez tolerantzia bat garatzen dozulako, ez dauen agura esan, egoera hau ezin likenik revertiru, bale? Osa, adibidez hau izango litzake, useinekin pasetan dana, susartzen zara gela baten, eta gela baten da usein supergoxia, zazula, zelako usein goxua dauen. Baina han 5 minutu pasan dozunean, jaztakitzen zei usein dauen, oitxuin zara bertan egotera. Horan, ze inbiozu gore usein hori berriro gozatzeko? Kanpora urten, desintoxikau izango gaukena, eta berriro sartu esateko, bai, ez dakit, saukon vainilla notak. Hau gertatzen da ASMR-arekin baita. Bai. Bai, men hitz egin dugu, noiz edo noiz ez, ASMR-aren inguruan. Neri pila bat guztata jat. Ez da dizkentute. Bueno, gutxi gora. Eski honek ez du ite. Gutxi gora bera. Ez gutxi. Ez dakitzu egiten atzamarrekin hola, klak. Hoi ez da. Niri guztu ditxegat. Bueno, ASMR-a zer den jakin nahi balin baduzue, naizirratia.eus/bigarren kafea webgune horretan, badago erreportajetxo bat. Tokitan. Baina zuk bilatzen dezu ASMR eta horregatik. Bilatzaia, noski. Eta, ASMR-rekin gertatzen da, ez dakitez, adibidez, YouTube plataforman jende asko egiten ditu bideoak jendeari kilima horiek sorrarazteko, ez? Horrela, xuxurratuz eta xoa behitze ginez, jendeak beraien etxetan, kilimak sentitzeko. Zuk bideo horiek gauero ikusten badituzu, momentu batean, hasiera batean, trigger horiek zirenak, ez dute balio, eta ez dute eraginik, eta orduan berdin esaten dute, inberdezu bideo horiek ikusteari utzi, hilabete batzuk, eta gero berriro hueltatu, eta sentituko dituzu berriro klima horiek. Azkenien da hori, egoera hori arregletako, oitxuzaren egoera hori, tolerantzia bat garatu duzun momentu hori, eta azken baten bideo horreitan, ez, justaio sexualidadeik tan adibidez, inzeikena da momentu horretan intensidade zigo, baina ASMR zein gozu, altu hau jarri, ez dakit. Ez dakit, ez da, momentu bat, horixe, baina hori, zorionez eta edozein menpekotasun moduan konpondu leike, biardana da, hori, esan duena, ez, desintoxikatze ero prozesutxo bat, edo azken baten da, hori, gure boue berriro, kasu honetan jostaio eta zberraitzen gabitzela, maia bajuenian berriro gozatu, inbiko buena da, pausa moduko bat edo, berriro sentsibilizazio hori edo, berriro lortzeko. Ez da buena gura esan inundik inora, porque eugen bai irakurri izan dut, en plan, eske klitoris apurtuz, xurgagailuak, jastot funtzionetan. Eta ez tranquil, zure nerbixuek erantzungo daue, funtzionetan daue, a pleno rendimiento, esaten dana, baina gurot izan, zure hori, sentsazio horreik nabaritzeko edo placerratari hori pila bat igo dozu, inbiosuna da hori murriztu, eta zelan itxen da hori, esan duen moduan.
gongo zara denporatxo bat, abstinentzia bat edo estimulu horrekiko, eta baimikosuna da, beste modu baten, plazerra beste modu baten bilatu, eta seguramente, denporatxoa pasata, normalian hori hilebetetxo bat edo izaten da, lortuko zu. Baina esaten dutut, azken baten, jostaiu sexualetaz berbaitzen gabitzen moduan, izen lehik bai, ni baldimanaz pertsona bat, denporadan, betidanik oitxutan hauela, masturbatzera postura konkretu baten, modu konkretu baten, norberan gorputzak ine, inolako gailurik erabili barik. Bebai emuleik egoera bandun, aldatzen da porrat kontekstua, eta zuk ezin jozu igual aurrera eruan zure mugimendu magiko hori, zure postura magiko hori, eta bilatzen zabitzen erantzuna momentu horretan orgasmo edala, ez da heltzen. Eta azkenean horrati da, garatu duzulako azken baten, menpekotasun bat edo, zela baitxe egoera horrei, hori gurotezan, azken baten, nik uste hau dana, badauela lotuta baten, satisfaierra lehen zan duen moduan, urten zanian, zala bomba, eta gero urten zan hause, gai hau, lehen erabiltzen hauen bigarren mailan, eta oine maikagarrenera igo biot, eta, tranquil, ez da pastan ez, ez. Bai, helduz pentseta jaten momentu baten, helduz ala demonizetako moduan, eta, ez, tranquil, gurotezan ez dakit, eta horregatik, lehen aipatu dutena, hori esan dena, tipo honek zaten zaudena, ez, pornoa eta satisfaierra iguala da. Eta dalako hori, ez bazken baten, esfortzu oso gutxikin, estimulo oso intenso bat, orduan segitxuen emongotzuna, bilatzen zabitzen zera hori. Ez dakit, mundu mailako industriarik, diru gehien sortzen dauen industria bat alderatzia, apur bat emakumezko, bintzat aludun pertsonen masturbazinua mai gaineratzeko balixo izan dauen gailu batekin, apur bat, bastante hipokrita, egin baten, ez dakit. Bide batez, Jon Lizek esan digu, ASMR-ari buruzari ginela, YouTubeen euskeraz, aiora probatxoak ere baditola horrelakoak. Gauzat esango dizuegu, gu ere oso gustorari gara Idoia Xarma entzuten, baina menpekotasunare sor dezake, beraz tamainan intensitatea jetxiko dugu, gaurko zementxutziko dugu, eta horrengo batean jarraituko dugu arekin. Egia da, mantentzen bot maiztasuna, abstinentzia dala geixagu adikzinua baino. Jo, jakin, ez tala nik erabakitzatoten zehozer, zoritxarrez. Idoia Xarma, gu eskartutago dela ere. Bai, zuei. Segi ondo eta bi aste barru ondo bidean egiten dugun berez ere itzordua. Bai, haber reixan. Zaindu asko. Eskerrik asko, atzaldeon. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta Iñaki Lasa etura izan da, Gaizka Arangurenekin, doinuetatik haratago hau biltzen. Gaurko doinuetatik haratago saioa Gaizka Arangurenekin egin dugu. Ongi etorri Gaizka. Esker mila. Ari gara, normalan nik aukeratzen dut entzuten dugun lehenengo abestia, baina kasu honetan aldaketa txiki bat egin dugu, sartu bat ditu nor abesti batzuk. Sentitzen dut. Eta, ez dago inungo arazorik, erraztu egin dira zolan, ez dut nik pentsatu behar beste abestiekin lotura duen abestiren bat. Kantua, ez dina proposagoa, Nafarroa. Bueno, fuerte hasi gara. Fuerte, bai. Pentsa un fuerte, dimala jota bat, ez. Eta jota bat da, bai, egia erran azken aspaldian, eta behar bada adinagatik izanen da, baina emozionatu eta malkoak botatzerainoko musiken arteetako bat, hain zuzen ere jotak izaten dira. Gure familian ez dira oso joteroak izan sekula, baina ni oso jotero atera nintzen. Txikitatik
Eta, bueno, gainera jota honek letra berezia dauka. Eta gainera bertsio berezi bat ere aukeratu duzu, aire aizpen ahotsean. Ba, izan bedaxagarrek okerrezpaldin manago aterazune jota zehatz hau, hitz hauek oso politak dira eta ari dagozkio. Baina egia da bereziki maite dudala bai aire aizpen bertsio hau. Zu fuerte hasiko gara, bintzat ahotsean goxotasuna badago. Bai, baina fuerte. Bai, argi zenuen ez, Nafarroa, identidadea, nortasuna, izan martzela, sartzeko gauzen batzutan, hori egiten gaituelako gizak ere ez, nortasunak. Bai, bueno, lehenengorako aukera nezakeen edo amaierarako edo erdian jartzeko, baina egia esan, bizitza honi aitzin egiteko makuluetako bat izan ohi da komunitate baten partaide sentitzea eta horrek suposatzen duen guztia. Eta, aspaldiko partez iruditu zitzaidan Nafarroa kontzeptuak guzti hori barne bildu zezakeela eta zentzu horretan abesti honek horri gorazarre egiten dio. Beraz oso lagungarri egiten zaite. Hemen saio honetan izaten gara batzuetan kamera edo mikrofona piztu aurreko sekretu txikitxo batzu kontatzekoa. Mikrofona piztu aurretik esan duzu gaur zure izan saltoka ibiliko gara leku batetik bestera, ez dugula kronologia bat jarraituko, gure entzulek ere esango zuten gaizkara guren aipatu du eta ez du esan ezer gehiago gaizkaren inguruan, noski jende gehienak ezagutzen zaitu, baina kazetaria, historia divulgatzailea, historiatik edo joko dugu abeste hauetan edo gaizka ezagutzeko aukera emango digu honek. Bai, nik abestiak aukeratu ditut eñudi batean nire bizitzan mugarri izan diren momentu batzuen adierazle gisa, bertzerik gabe. Bai, ez dakitzak oso bizargatik egin dudan horrela egin dut. Ez, baina egia da, lau abesti kutxun, 5-6 abesti kutxun aukeratzea esateakoan, norbere mugarriekin lotzen ditugun abestiak aukeratzea da ohikoena, ez? Ohikoa bai, baina zerbaitegatik da ohikoa ere, ez? Azkenen musika lotzen dugu askotan gure bizitzako pasartetara eta kasu honetan horrela izango dela dirudi. Nahi baldin badezu bigarren mugarri honetara ingo dugu jauzi. Nafarroarekin hasi gara, baina orain Herrialde Katalanetara jauzi ingo dugu Luis Llachén Amor Particular abestiarekin. Com tu podria dir perquè em fos senzill i et fos veritat que sovint em sé tan a prop teu si canto que sovint et sé tan a prop meu si escoltes Eta gaizka tira, zergatik ari gara Luis Llachén entzuten? Hain zuzen ere, nire bizitzan ere mugarri izan zelakoz Herrialde Katalanetako jendea ezagutzea, hizkuntza hori ezagutzea, kultura hori. Luis Llach bera lehenagotik lestaka abesten genuen euskaraz, ikastolan eta horrela, baina nera bezaroan harreman berezia izan genuen Kataluniako jende batzurekin eta pertsona batzurekin eta hain zuzen ere abesti honek zerikusi zuzena izan zuen bakizun erabezaroko lehenengo maitasunak eta lehenengo harremanak eta horregatik aukeratu dut bereziki eta Luisak bereziki maite dudalako eta kantari mota hauen musika entzun izan dudalako. Nola nahi ere, bai kasu honetan eta bai gainotzekoen kasuan ohartu nahi izan da musika gehienak gaztaroarekin daukatela harremana. Oso kuriosoa da, eta betirako gelditzen dira gaztarotik gerora, nire aitortu behar dut. Bereziki musikazalea naizela sekula izan. Ez naiz musika etengabe entzuten duen horietarikoa, ez da gutxiagorik ere. Gure entzulek ere galdea hori faltan botako zuten, askotan egiten dugulako galdea hori. Ea norbait musikazalea den, eta gertatu izan da ere, telefonoz deitzerakoan elkartzeta lotzeko, eta baina, Iñaki, ez naiz musikazalea.
Ni ez naiz bereziki musikazalea, aitortuko dut, bai, alaxe da, eta autoan noanean ez dut musika jartzen, irratia jartzen dut, eta, bueno, garai batean ikasteko bai jartzen dela musika, baina ez naiz musika bilatzen ibiltzen, eta normalean bilatzen dudana da egoera emozional jakin bati lotutako musikak lagun diezadala une jakinen batean, bertzerik ez? Dena den musikak duen gauza politako bat, ez dara musikazale izan beharrik, musika gai desberdinekin edo gurbitzako pasartekin lotzeko edo mugarri bihurtzeko, ez? Nolabait bide lagun izateko bilatu gabe hor dagoen zerbait izaten delako musika. Bai, ala gertatzen da. Musikak gaitasun bat dauka eta da zure bizitzaren momentu adierazgarrienetan adierazle bihurtzeko gaitasuna daukala. Horren ikur bihurtzeko gaitasuna daukala, ezta? Bai. Lekuek ere gaitasun hori daukate. Bai, zantzen, noski musika ez da bakarra hau egiten duena. Epatu duzure gaztaroa, uste dut ere asko ekartzen duzuela, eta nik ere seguraski nera bezaro gaztaroa ekarriko nukela abistea aukeratzerakoan, badu gure mugarretan, gure biztan garrantzi bat, herrialde katalanak aipatu dituzu, uste dut beste bidaitxo bat egingo dugula 3. abesti honetan, eta Irlandara izango dela gure bidaia. Nafarroan hasi dugu, herrialde katalanetara jarraitu dugu, Irlanda, ez dakit fuerte jarraitzen dugu, baina bentsat nortasun handiko 3 lekura iristen ari gara. Entzungo dugu Back Home in Derry abestia, eta segituen zango dugu gaizkak, zergatikan bilatuko dugun Derryra, etxea balitz bezala. In 03 we sailed out to sea, heading out from the sweet town of Derry. For Australia bound, if we didn't all drown, we were marked by the fetters we carried. In a rusting iron chain, prayed for Bobby Sands entzuten. Konta diguzu? Zer du berezitik abesti honek? Bueno, bertsioa Bobby Sandsi dedikatua delakoan nago, beste zer baino gehiago. Bai. Zalantza horrekin geratu naiz, bihatzen duzen abesti guztiak ezin dugu ezagutu, eta Bobby Sands ikusetenean, fazeta hauen nuen ezagutzen, baina... Ez, nik aukeratu nuen bertsioa, YouTubeen aurkitu nuen, baina ez nuen kantaria ezagutzen, orkestatuagoak, ala gutxiago daude, bertsioa unitz daude, kanta herriko hitza dio dezakegun honekin, eta hau gustatu zitzaidan bereziki, baina, bueno, haren gozagreban hilako... Izan zitekela hori kantari zubidaritako bertsioa, bere omenez edo izen hori mantentako, bai. Nola nahi ere, ez kasu honetan izan zen, bai, bidaia bakarra egin dut nik Irlandara, baina, bueno, momentu oso berezi batean izan zen, eta Derryn jarri nuen pixka bat egon nintzen hilabete batzuan, eta, bueno, niretzat oso importante izan zen, eta horregatik abesti honek, oroitzapen oso politak ekartzen dizkit gogora, eta gogorrak baita ere, orduan ezagutu nituen Irako presoak horre Mazeko espetxean, H-bloke haietan, ez? Eta, bueno, gogorra, polita, emozionantea eta gogoangarria izan zen. Horregatik abesti honek niretzat indar berezia du, bai. Ze garaietan izan zen, bidai hori jakin daiteke? Nik 27 urte izanen ditun, intsumisio garaian kartzelatik atera eta behalaxe. Kartzelan ikasi genuen ingeles pixka bat, eta nire ingeles hori pixka bat zehatzeko joan naiz bizitzera denboraldi baterako Irlandara. Horixe egin nuen, hegazkin bat hartu, Dublinera iritsi, eta bizitza bilatu. Eta asko zerrazagoa izan zen Ipar Irlandara iristerakoan bizitza bilatzea nolabait, Republikan baino, ez? Gara jartan mintzat oso adierazgarria zen, bai. Eta Derryra joan nintzen. Eta aipatu beharreko zerbait da, herrialdek asko dute lotura estua musikarekin eta erroekin, baina Irlanda da horietako bat. Oso presente dago musika eta musika bizi duten leku bada. Bai, pabetan zuzeneko musika entzutea, Guinness bat eskutan. Orduan oraindik ere zeliago nintzela ez nekien, da orduan Guinness hartzen duen jota fuego. Arazori da. Bai, garai hartatik esaten duen Guinnessera zela
edari alkoholdun onena mundukoa, eta berretxe egite dut hori naiz eta badaramatzadan 15 urte probatu gabe. Eta bai, Irlandako garai hori izanen zen, 28, demagun 87, 87, bai, hortxe. Eta jarraian, ingelesez jarraitu du, aipatu duzu, hori kartzelan entxumilo garaian ikasitako ingelesarekin behatu zenula Irlandara, noskian asko ikasiko zenuen ez soilik ingelesa, ingelesan ikasiko zenuen, eta aukeratu diazun urrengo abestia, zein abestia, bitxitasuna edo zer den. Entzun egingo dugu, gainera ez dakit entzulek musika soilik entzun duten edo hor hitz batzuk eta... Bueno, zuzenean, nik uste jo dezakegula zuzenean musikara, bestea filma baten parte bat da, beraz zuzenean joan gaitezke musikara kasu honetan, bai. Primeran. Ari gara musika entzuten eta gaizka, zer da entzuten ari garen hau? Oh Brothers izeneko bluegrassa da, oso kuriosoa da, ni musikazalea ez naiz, baina countrya biziki maite dut, esan nahi dut ikasten o lanean ari naizenean musika jartzen dut, eta bereziki bluegrass. Bluegrassa jendea unitzi demorarekin oso pisutxu egiten zaio, eta niri ez, eta gainera aukeratu ditu da gainontzeko musika guztiako hartu naiz eta horrela izaten naizelako behar bada pixkat beti joten naizela malenkoniatxu, nostalgiko, ez dakize, beti oso kantautore eta kasu hau desberdina da, ez? Eta pelikula ikusterakoan abesti zehatz hau biziki gustatu zitzaidan eta pixkat bluegrass zaletasun horren adierazgarri gisa aukeratu dut besterik gabe eta gainera, piper pixka bat emateko aukerak eta honi, bertzenaz oso beheti joanen ginateke. Bai, energia daukan abesti bat ez, ematen du hortxe, bixi pixkat ematen dizuen abesti horitako bada. Bai, irriparrea sortarazteko, pelikula ikusi duena gainera ongoan izanen du, baina, ies egiten duten preso batzu dira, eta horrek ere badu bere xarma. Bai, ikusten duenez, aukerak eta bidali zen idanean, ikusi nuen bi gauza bereziki izan zela hori, lasaitasunetik edo malinkonetik edo zuk ere aipatu duzu bajo minderrik badaudela bertso orkestatua, baina zuk biluztien aukeratu duzula, baina Nafarroa, Juslak, horiek ere badira, eta badira ere abestiatzuk erroekin lotura handia dutena, bentsat musikalki, letrekin ere, eta hau ez abesti lasai bat, baina honek erroekin ere lotura estua dauka, eta begira, ez duen pentsatu, baina, kartzelarekin ere aipatu dugu bakinderrirekin bai intsumiso garaian kartzelan ingelesa ikastea, bai han Irako presoekin egotea, hau esan dezagu kartzel divertigarriago bat edo drama gutxigoduna badela, ikusten dugu azkenen mugarri hauetan badaudela errepikatzen diren gauzak, batetik bestera, bizitza askotan ziklikoa izaten da, ez da kronologikoa soilik eta ikustitzakegu aukerak eta honetan ere. Onartu beharra daukat gure inguru hau familiarra, lagunartekoa, pertsonala, kartzelak ere markatu duen eta bestietan ere nabari dela, bai. Bai, gero, etorriko beste ziklo bat ere agian zuko ez ezula ez era konturatu, baina badago ere beste lotura bat, baina aurretik ingelesetik frantsesera pasako gara, klasiko bat entzungo dugu, eta hiperklasiko bat. Aurkezpenik behar ez duen abesti horietako bat, eta batzuetan zuetako asko esaten zuen,
Ostras, Iñaki, ez nuen zalantza asko izan ditut horrelako klasiko edo hiperklasiko bat aukeratzeko, baina bakizu zer? Gogoko dut abesti hau. Eta aukeratuko ez banu, geratuko nintzake aukeratu izanaren edo gaur entzun izanaren gogoarekin, eta ez dugu horrekin geratu nahi. Ez dakizuk kontatuko diguzu, nire kasu hori izan den, baina Edith Piaf entzungo dugu, nire frantzesa ez da osona, non jene hori da, eta bueno, nik hauskatuta jendeak ez ulertuko, baina abestia entzun eta berala konturatuko da zein diren, ez jangote Iñaki, frantses hori hobetu egin behar dugu. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Hortxe, ari gara berriro abesti hau entzuten, esan dugu ia aurkezpenik behar ez duen abestiretako bat da, baina hemen abesti aurkezteko eta horri buruz hitz egiteko etorri gara. Ezka, zergatik Edith Piaf? Argi neukan abestien aukeraketan, abestietako batzu behintzat, 5 abestik, pixka bat bizitzan zehar barneratu ditudan 5 hizkuntza eta 5 ikuspegi horien adierazpena izan behar zutela, ez? Eta frantsesak ere leku importante bat okupatu du nire bizitzan, ikasle garaian hain zuzen ere, hizkuntza hori ikasi nuelako, euskara eta espainiera etxetik, espainiera etxetik, euskara ikastolatik eta frantsesa ikasten genuen ikastolan. Ikuste dut zentzu horretan hankasartzi ikaragarria egiten ari garela Hego Euskal Herrian ingelesa frantsesaren aurretik jarrita. Hori betiko eztabaida bat da. Eta, frantses kultura ezagutzeko ere aukera eman ditorrek, hein handi batean. Eta, nire Baxena Farroko lagun batzuk erraren zuten bezala, baina hori izan daiteke, nik Lola Flores aukeratzea bezala. Izan daiteke. Baina, adierazgarria iruditzen zait. Baina, bizi dugun errealitatearen gauza bat ere, egonetik modu batean ikustea abesti hauek. Eta pentsa, hori Jonerrek Greto Herrian aukeratzen hili nintzenean, Lemetek ere Brassens eta Mustaki biak ere bigiratzen egon nintzen, Maliberte, L'Auvergnat eta horietako batzuk hiperklasikoak ere bai. Baina azkenean honekin gelditu nintzen. Gainera, iruditzen zitzaidan egon behar zula, gutxieneko oreka bat ahots gizonezko eta emakumezko ahotsen artean, da gainontzeko gehienak nik uste dut gizonezkoak direla. Orduan horregatik Edith Piaf aukeratu nuen, eta ez Brassens eta ez Mustaki. Hori aire aizpak entzun ditugu hasieran, baina egia da jarraitu dugu ahots guztietan gizonezkoak zirela. Eta abeste aukeratu duzu, esan duzu Mustaki beste batzuk zenituela gogoan. Zer dauka abesti honek? Egia da, Malenkonia aipatu duzu hasieran, eta nik definitu beharko banu hitz batean ere Malenkonia erabiliko nuke, zu gaizkazuk ere Malenkonia erabiliko zenukeen edo? Malenkonia txusamarra naizelako, eta joera tamalgarri bat daukat ere gauzen ikuspegi negatiboena etortzen zait lehenik eta behin aurrera, behar bada nire buru horretarako prestatzeko, ez? Eta gero horren txarra ez. Eta beti izan naiz gauzak ikuspegi pesimista batetik ikusi, eta gero hori bai modu aktivistan jarduteko, ez? Kontraesan bat da bere horretan, eta egia da niretzat beti izan da askoz ere sortzaileagoa tristezia alaitasuna baino. Niri hori gertatu zait. Eta sortzaileago eta askoz ere emozionanteagoa iruditzen zait tristezia alaitasuna baino. Sentitzen dut. Hola, tearraiz. Eta punto. Eta badakizu, musikarekin bi pertsona mota daudela. Triste daudenean, edo malenkoniatxu, edo aserretik datorren tristurarekin, edo dena delakoa.
musika tristea entzuten duena, zuloan gehiago sartzeko momentu baten estandagin arte, edo musika alaia entzuten duena tristeziatik pasatzeko, ez dut ez da galdetuko zeinetakoak zaren, argi xamar geratu delako, zuz nire taldekoa zera da, tristeziatik jotzen dutenak, eta esan dizut, akaso zuk ezagutuko zenukeen ziklo bat ere bagenuela gaurko musiketan, ze Doinutatik haratago saioan, Iruñan egon ginen azkenekoan, Juan Cruz Lakastarekin egon ginen, eta Silvio Rodríguez aukeratu zuen bere abestetako batean, etzen izan Te doy una canción abestia, baina bera, zikloak errepikatzen dira, eta kasu honetan Silvio Rodríguez entzungo du, ez da ez lehenengo ez bigarren, eta segurazki azken aldia izango hemen entzuten dugula, generazio eta belaunaldi desberdinetako jendeak aukeratu duzu ere, ez da bakarrikan izan adimatetik gora daudenak, 30 urte bueltako jendeak ere aukeratu izan du Silvio Rodríguez, uste dut asko esaten duela horrek, eta Te doy una canción abestia entzungo dugu. Como gasto papeles recordándote, como me haces hablar en el silencio, como no te me quitas de las ganas, aunque nadie me ve nunca contigo. Y como pasa el tiempo, que de pronto son años, sin pasar tú por mí detenida. Te doy una canción si abro una puerta y de la sombra sales tú. Te doy una canción de madrugada. Hortxe, ari gara beste abesti klasiko bat, edo bintzat ahots oso klasiko bat entzuten, Silvio. Zergatik Silvio? Beira, alde batetik euskuantzaren aldetik Espainiera eta kultura espainiarrak eragin handia izan duela konigan, beste herri honetako hainbat jendeengan bezala, eta zentzu horretan behar bada askoz ere irekiagoa egon naiz Hego Ameriketatik etorri den espainieraren musikara, Espainiatik zetorrenera baino, ez? Naiz eta nahi ala ez, hemen batez ere Espainian sortzen den musika entzuten dugun. Ezin duzu... Ez irratia piztu eta hori da, saiestezina da. Baina, horrek ere zerikusia dauka bizitzaren mugarri batzuekin, Nikaraguan ibili nintzen brigada batzutan bere garaian, eta pentsatzen egon nintzen, garai hartako iraultza sandinistarekin zerikusia zeukaten abestiren bat jartzea, baina egia da horrekin gero batu egiten zitzaidala, Silviok ere gaztaroan izan zuen eragina nigan beste arlo batzuetan, arlo sentimentaletan, eta horrela momentu oso esanguratsuetan hortxe egon zen, eta maite dut, bereziki maite dute abesti hau, eta horregatik aukeratu dut, baina guzti horren adirazle gisa, ezta? Espainieratik, ez Espainiar, baizik eta Espainieratik hartu dudan referentzia guztiak, eta Hego Amerikako garai iradutzaile horren adierazleari, naiz eta abestiak bereziki garai iraultzaile horien adierazle ez izan, ez, abestia. Izan zen berezikiko garrantzia dentza, baina bere garaien ez, 80. hamarkadan edo Hego Amerikako edo Latinoamerikako kantautorek izan zuten, ez da estanda berriro, hitza aurkitza usatzen ari zaitu munduetan, baina izan zuen nolaiteko garrantzia edo entzun zen asko edo eragina ere ezakit musikalki izan zuen, baina bai behintzat abesti horiek asko entzuten zirela hemen, bai aldeatik, bai bestetikan, ez da? Bai, eta horren froga da, nire kasuak behintzat, jalaxe da. Eta horren froga da ere, aipatu dugun hori, jende asko ekarri izan dula Silvio, bai abesti bat edo beste, baina mantendu den zerbait izan dela, eta izan dela, gurasoen gandik, seme alabetara iritsi izan den musika edo
musika askotan ez da gurasoengatik iristen, baina osaba izebetatik kan, edo lengusotatik kan, edo baina familiatik iritsi egin dena, eta ez dela kate begia moztu, eta ez dela hor geratu, izaten daren musikari batzuk, belaunaldik belanaldira jauzi horretan galdu egiten direla, eta gazteagoek entzuten ez zutena, baina Silvio ez da izango agian gazteek egunen entzuten duten zerbait, nola bait, entzuten den zerbait. Bai, egia erran, okerrez baldin manago, gure txeko urrengo belaunaldiak entzun izan du. Arrapatu ditut inoiz. Bai. Arrapatu ditut inoiz, izuteko balitzu bezala. Bueno, ez. Baina... Eta bukatzen ari gara jada gaizka, esan dugu Silvioena hots klasikoa oso entzuna izan delako, eta horrengoa ere, azkenekoa, bada ere. Aipatu ditugu zikloak, euskararekin hasi gara, euskararekin bukatu dugu, Silvio entzun ondoren, Benito Lertxundi entzungo dugu Laster, baino, gaizka, zergatik gaur bukatzeko urrundik heldu naiz? Edo hasteko izan ziteken ere, edo erdian jartzeko, baina urrundik heldu naiz. Benito Lertxundi nire ustez da, eta izanen da, etorkizunera begira, azken 55 urteotako euskal kulturaren eta euskal berpizkundearen adierazle gorena, edo gorenen arteko bat. Eta nik uste dut aitortza hori zor zaiola. Bertzetik pertsonalki ere bereziki ukitu ninduen bere garaian, eta unkitu ninduen eta berriro, eta bereziki abestia oso gaztetatik, ez? Eta zentzu horretan adierazgarri da, baina bestetik nire galdetik behintzat omenaldi bat da. Zor zaiona, oraindik ere, zor zaiona, baina bai, Benito la hostia dela iruditzen zait. Zer gehiago esango dut honen ondoren? Ja. Mila esker, gaizka, eta entzun dezagun Benito Lertxundiren abesti puxka hau. Urrundik heldu naiz. Urrundik heldu naiz luze, ibiliz, bidez, bide eta bidetako hausakaria sortara zidu ene oinetako behatzartetik. Enen buruan muntzazari da estaltzen eskuetako behatzetan madari ondoaren ostosan horrak loratzen. Bizkarrean orzian barna magalimikatzen kibuak txertatzen ari zaizki dalari San Migueletan itxasoa Nabarra ludian kipitzen duen itxasoa enen baitan urriaren egoaizearekin batera hazi guztieta eman korran ari du zilegi bekit adiskide pentsatzean esantean arek ez du dio baizik sortuko gure arrizko. Arratsaleko 5:19 minutu, guk aurrera egin behar dugu eta aurrera egiteko gainera gaur asteazkena izaki noski musika gehiago izango dugu gurean. Keep calm and bigarren kafea.
Garazti Aranburu, Eneritz Genua, Ander eta Marcos Murua, Joseba Pastor, Enara Rodríguez eta Pablo Zurutuza. Ahotsak, koroak, gitarra akustikoa, elektrikoa, tromboia, teklatuak, bateria, biolina, basua, hori guztia eta askoz gehiago da Mugan taldea. Nolaurito asko gara jaiotakoa. Euren lehenengo singeletatik entzun izan ditugu bigarren kafean, eta orain lehen diskoa besapean dutela etorri dira gure laborategira. Argitaratu berri duten lana, maiatzaren amaieran. Bizirik ez bagaude izena du lanak, rock, pop eta folk musika goxotasunez uztartzen duen arribitxia. Zer esan handia emango duen zazpikotea da, eta gaur gurean dugu Pablo Zurutuza abeslari eta gitarrista. Bigarren kafeko elkarrizketa akustikorako prest. Arratxaldeon, Pablo. Hemen ibili gara soinua probatzen, eta orain Zentsura. beharrezko mikro ez dago egite. Orain bai, arratxaldeon, eta ongi etorri. Eta badu boza, Pablo, baina mikroa itxita, entzuten zen urrun xamar. Ez da gaua, ez da gaua, ez da gaua. Bueno, Pablo, diskoaren izenburua bizirik ez bagaudea. Emari abestian, hilda gaude, bizirik ez bagaude, dena dugu irabazteko kantatzen dezue. Bizitza ez da negoziatzen ere esaten dezute, BEDN kantuan. Diskoa izten duen esaldia, eta bizirik gaude. Eskertzetan, bizirik bagaude, zuei esker delako lan hau ere zuena da. Ados, argi dago, diskonen mezu nagusia zein den. Baina, zer da Muganeko kideentzat bizirik egotea? Zeri egiten dio referentzia bizirik honek? Guk ezkenean iraztitugu kantuak normalean aserre edo triste edo gaudenean, eta orduan beti uste dugu igual mezu hauek oso tipikoak diala, ez? Eta beti zentzu positibo baten botatzei diala. Eta gure positiboa bada ere, bai esaten genuen bizirik egotea guretzat da asko sentitzea. Bai ondo eta bai gaizki zaudenean asko sentitzeak ekartzitula gauza oso politak batzutan. Gure kasuan abestiak, gaizki zaudenean ere dute iristen dira eta uste dugu orduan asko sentitze horrek eramaten zitula bizirik egotera. Hoxe, zuk aipatuzu, sentitze hori, sentimenduak, hori dira azkenen diskonen bizkarrezurra, ez? Bai. Nola iristen zarete letra horietara? Esan dezun bezala, bai gaizki, bai ondo zaudetenean sortzen duzutelako, horrek ematen dizulako sorkuntza, edo bazenuten ideia bat egingo zenutena izango zela nolabait erraietatik ateratzen den zerbait. Azkenan izan da prozesu luze bat, azkenan diskontako abestiak 3 urte osoko abestiak dira. Orduan, abestiak jundi ateatzen, oso nire kasuan abesti hauek justo, egia da taldean 3 artean, 3 egitugu abestiak, kasu honetan hauek nik indakoak dira, eta nire kasuan bintzat, normalean aserre edo tristen honean ditut. Orduan bai izaten da, jundia urtetan zehariten eta egin genuen rekopilatorio moduko bat. Prozesu luzea aipatu duzu eta jendeak esango du. Lehenengo diskoa da, baina Mugan badauka ibilbide bat, atzetik da, etorzaki 2016-17an hasi zinen etxean sortzen abestiak. Nola hasi zinen zu, eta nola joan zen taldekideak gehintzen, zazkenen 7 desente zarete, ezagutzen zinaten elkar uste dut, edo nola izan zen prozesu hau? Ni hasi nintzen abestiak egiten, konturatu nintzanean ni donostikoa naiz, jende normal azan niretatez, oso famatu ezan jendeak abestiak egin zezakeela ere. Eta orduan, hasi nintzen ni probatzen, gitarrakin, eta hasi nintzen kantuak egiten. Orduan, kuadrillan nakan Joseba, baxu jolea, orduan, berai akutsi nizkian abestiak, eta hasi ginen, eginen zehose jotzen biak batera, eta hasi ginen kantuak prestatzen. Eta, dantza talde baten parte naiz ere, eta hor, Marcos eta Enara taldekiak ere, pianista eta gitarraista eta korista eta dena, bazeuden horretan ere, orduan laukote bat osatu genuen, Enararen kuadrillatik iritsezian Eneritz eta Garazi, abeslaria eta violinista, eta azkenik, Ander, bateria, Marcosen lehengusua da, eta denak biztaz ezagutzen genuen, parrandetan eta koinzitzen genuen, eta hori osatu zen, Mugan. Eta gaur daño. Hoi da. Eskuen artean daukagu bizirik ez bagaude. Zenbat izerdi, galdera, irribarre, negar, aserre, disko ateratzeko. Asko. Disko hasi ginen grabatzen abuztuan, eta bestiak zarrak dira, ez dira zarrak, ez baina guretzat gure abesti bakarrak, ez, bueltak ebil gaiekin ja denbora desente, eta
Eta urte luzea, polita eta zaila batzutan ere izan da, baina, bueno, orain txorretan gaude denak oso pozik atera danakin. Abesti zaharrak aipatzen duzu, 3 urteko abestiak daude. Claro, hemen mugarri handi bat egon da, denok dakigu, denok egon etxean sartuta, konfinamendua, koronavirusa, horren arrastorik dago abesti hauetan, ez? Bai, guk justo COVID eritxezan, iritsi baino lehenago jotzen genituen beste abesti batzuk, hendik badazkabula hor, eta batzuk kontzertuan jarretzegu jotzen, baino diskontako pare bat abesti minimo eta igual 3 bat edo, sortu nituen, hori konfinamenduan edo konfinamendu ondoren, baino COVID dela medio, eta bueno, nik uste bai okidula, hortik hasi ginean, taldearen musika berplanteatzen pixka bat, eta egiten gehiago, disko ontara jundana, igual abesti mantxoagoak, baino igual indarra, hor jarri genuen helburu bezala abesti okikitza indarra nahiz eta mantxoak izan, horri lanengo aldiz pentsatu genuen hori, eta orduan, bueno, hortik, nik uste bai aldatu zala desente momentu hortan. Ze uztartzen dituzu hainbat musika estilo, ez? Badago rocka, badago popa, folka, hainbat musikari izan da ere, errestasuna emango dizu eta hainbat musika tresna egonda gauza desberdinak probatzeko, ez? Oida. Ahots bat baino gehiago ere baduzue, neska, mutila... Oida. Azkenean, esan dut bezala, Donostin ikusten un jendea hasi nintzen ez kopiatzen, baina bai, referentziak hartzen hortik, eta orduan, 2017 urtortan, ateazian Nogen, ateazan Eraulek aterazun diska ere, ateazian talde asko, Serruia izan ere begotzekin, eta ni obsesionatu nintzen pila bat, hor gertuko jendeakin, eta bihurtu nintzen oso frikia, eta orduan bakoitzetik hartzen un pixka bat, Erauletik biolinak eta folk mundua, Nogenetik hautsen presentzia, zaitu ginen hartzen, eta Serruiatik ere, bere roka eta esperimentatzeko gogoa, eta nik uste horrek zer ikusi handia aukidula, eta azkenean, bazuk esan duzun bezala, 7 izateak ere gero eramaten duela abestia alde batetiko bestetik. Orduan, guk uste dugu positiboa dela, inbesti izatea eskatasun handia ematen dizulako. Gustatu zait erantzun hau, ze askotan musika talde bati edo esaten baldin badiozu, eta asmo honez, noski ez asmo txarrez, bastak izeinen antza daukazu, edo pixka bat, eta normalen ez gustatzen da, ulertzen dut ez gustatzea, ez, baina zuk alrebe esan duzu, da, musika hau zeon hasi nintzen garaian, eta gila da justo izen horiek oi hartzun handi hartu zuten, gaina Donosti inguru horretan, zegoen soinu bat, eta hortik probatzen eta zuena sortu arte. Osa, nik uste naturala izan zala, hasi nintzen momentu horretan, eta orduan zegoenakin obsesionatu nintzen. Eta horra hasi ginen, nik hor nazkan gazteak eta horra 6 urte nazkan, 6 urte, eta horra hasi nintzen, bizkat musika munduan sartzen, eta kontzertutara juten, eta beraz nik uste, ezin dut hori ukatu, hortik atoz, eta gero jungea gauza gehiago ezagutzen, eta hortik gauzetik gustatzen egun hartzen. Eta Eraula aipatuta, Asier Beramendik da, Erauleko abeslaria, eta disko honetako kolaboratzaileetako bat, kolaborazio bat baino gehiago gaude, baina bera entzutetik pasazera, bera zurekin entzutera. Guretzat pasada bat, ni hori, takitzen bat kontzertutan egon nahi zen, lehenengo friki moduan, gero ja ezagun moduan, eta orain zortez lagun moduan, kutsa kulturren ezagutu ginalako, eta hori, bizitza ez da negozitzen abesti hori, beti egin un momentutik esaten genuen, ostra, badago Eraulen abesti bat, Aimar deitzen dana, igual estrukturalki eta ez da gero abesti ez da berdina, baina estruktura oso pareko badaka, arroioa ere bada olako zazet, eta ja lagunak inala zen ez, abesti bat daukagu zurea dirudina, eta abestu nahi zu. Ego zurekin hobetuko da, eta animatu zen. Nire bizitzaren soinua aurkituz malkoren da maitasunak kendu dute bizitza ez da negoziatzen. 2020an lehenengo kantu bat aurreratu zenuten, esan behar dugu, orduztik bagenuela, bigarren kafean muganen norantza hori hartuta, gainera gure lankido Jana Maritorenak esaten zigun, gainera nik taldeko batzuek ezagutzen dituz, irakasle izan nintzen, eta gero iritsi ziren beste kantuak, eta hoien atzitik iribili gara, baina iritsi da diskoa, ez dakit erretzen ote zuen proiektuak eskuartean, ze, esan da bezala, luzetxo joan da, 1000 arrazoi erdian, batzuk mundu mailako pandemia, beste batzuk, prozesu hauek exigitzen dutela bere denbora, eta ez dakit Paulo ze puntutaraino izan den, askatze prozesu bat, batean diskoa, hemen dago ekaina da, eta lortu dugu, ez? Guretzat ametsa beteta.
Hola, azteko. Eta baina bai, guztiz, osea, azkenean batzuk esan dazuna, hasi ginen ja bestiak atatzen 2020 aldera, eta Pangea bera atera genuen azaroan single bezala. Eta gero azkenean dana luzatu da, eta atzeratzen junda, eta ja irrika zaunden. Diseinua ere saiatu geha asko lantzen, eta azkenean bilera asko, jende asko tartean, kantu asko azkenean ez diranak diskora iritsi ez, baina hor gatu dian abidean, eta bazeoan jagogo bat ateratzeko, eta erakusteko pixa jendeari zer zan egiten genuen hori. Aizu Iñaki, akaso menizketan ari gara, baina lehenengo kantua entzuteko garaia ere bada, lehenengo kantua, formatu akustiko berzionetan. Aizu Pablo, ondo baderitzozu, zin izango da lehenengo kantua, konta iguzu? Kalean. Kalean. Eta ze kontatuko diguzu kaleanen inguruan? Diskoko zarrenetarikoa da, 2019an edo COVID horretik egin nun, eta hor maitasunan inguruan, eta bizkat hor amor adolescente esaten dana ez, alako drama eta drama joan inguruan, da guretzat izan zen, esan deten bezala lehenengo abesti horietako bat, igual mantxoa izana, lehen, ezakit, bagenikan hor kriterio moduko bat, gerozta azkarrago gerozta hobeto, ez, edo gerozta kainegro, eta horra hasi ginen ikasten, igual alzala kaina asko sartu tempo mantxoekin ere, eta gustu hartu genion, azkenean. Badoa, Pablo Zurutuza gure gune akustikora bidean. Bigarren kafearen seta akustikoan eta elkarrizketa akustiko hauetan, Pablo Zurutuza badugu, mugan taldeko kalean kantu entzungo dugu. Orain jarkatza utxi, biok dugu behar hori, hain gertu eta inorruti. Berban naiz jolastu, bakarrik ezingo du, banoan labanabil. Arrasto baten mila zartzen banaiz ta idatzi dizu gozea oten nuen berriz idatzi dizu orain zenbakion baten zain denbora falta duzu eta nik soberan du orain aurpegion baten zain. Itxaron zaitut kale artean esperoa ta arrasto baten bila zartzen banaiz.
Eskerrik asko zuri, Pablo, hortxe gaur entzungo dugun bi kantuetatik lehena, segituan izango dugu berriro gure gune akustikora, gure entrevista gunera bueltan, mikrofonoak itxi, mikrofonoak iriki, eta kantu honekin abiatuko dugu tarteo gainera. Prozesu interesgarri izaten da kantuak biluzik entzun eta ondoren kantuen ekoizpena bera ikustea. Sintetizadore bat abiatzen da, gehitzen dira, gitarrak, ahotsak eta bestelakoak. Eta horrek guztiak osatzen du disko bat guk eskutan dugun hau, bizirik ez bagaude. Eta tartean kolaborazioak, jende askoren laguntza, oso taldetik egindako lana eta aipatuko ditut batzuk behintzat. Ekoizpenean Mikel eta Mikel Irazoki izan dituzue, kalean eta Pangea kantuetan Irazoki. Grabaketa eta nasketa Mikelek berako Mik estudioan eginda, Stanis Elortza edo Dr. Masterrek egindu masterizazioa. Marrazki Alex Aranburuk, diseinua Oier Arribas, Jone Alvarezek, ganbarak, argazkia Aitor Erkiziak, eta musika eta hitzak Pablo Zurutuzak berak gure gaurko gonbidatuak sinatzen ditu. Artista gonbidatuak Jonxa Oiartzabal, lehen aipatu dugun Asier Beramendi, eta Idoia Asurmendi, zenbat zubi, hainbat zauri kantu honetan. Zera zaitut berria Asko dira mugan, zazpi, baina zazpi baino gehiago ere badira, muganen diskoa osatu dutenak, Pablo. Bai. Bueno, bereziki horra ipatu bat dugu Mikel izena, Mikel da gurekin teknikari bezala ibiltzen dana, baina hori baino askoz gehiago da. Eta bueno, berak asko lagundu gaitu. Ez bakarrik diskonekin, lehenago ere, material asko utzi dugu beti bili da hor guri pixkat laguntzen, disko osoa berak ere koiztu du Mikelen laguntzaz. Mikel bera ere berak ekarri zuen, Mikelek, orduan, guk dena zor diogu gizon horri, eta sortzen dira dakagu, eta diskoa bere oso berea. Ez da produkzio erresa, zazpikide izateak banda batean ere sortzen du denentzat lekua egin beharra. Bai diskoan eta baita zuzenean ere, horre etorriko ziren egokitzapenak eta bestelakoak noski, baina lana badago, eta ez erresa, ez? Gehiago izateak ez du erresten, kontrakoa esango nuke. Hoi da. Alde batetik askatasuna ematen dizu, ez? Gauza batzuk sortzerak orduan, hobe dira gehiagorekin, baina gero ere ikasi behar izan dugu, gu, bintzat zorte dakagu hori, asko dakin jendeakin gabiltzala, eta ondo, gara izari gela asko ikasten, eta adibidez horietako bat izan zen, paradigma aldaketa hori, beti orain arte zen, denak dena jo, eta denak denbora guztian, eta gero ez da gauza gehiago hobeto, eta asigera pixkanaka nik uste musika ulertzen. Zer behar den gauza momentu bakoitzean, eta bagaude orain bide hortan sartuta. Eta hori, zazpi izate horrek, momentu batzutan oso epikoa bihurtzen dudana, eta momentu batzutan ere igual nahikoa da piano batekin, edo gitarra batekin, edo isiltasun batekin, narratoz, ez? Orduan, jende guzti horrek asko aportatu du ikasketa hortan. Ikasketa konponketa nola egin, arregula bera, ikasketa estudioan ze sonido bilatu. Eta lehen dutzuk aipatu dituzu referentzia batzuk, Inakirekin aipatu ditugun hoiek. Ez dakit Mikelekin eta Mikelekin berarekin sonido horren bila ere beste izen batzuk, beste referentzia batzuk sortu diran, oso beraien eskutan jarri zareten, edo bazenuten zuek, nahi genuke onuntza edo aruntza iritsi. Hasieratik genekan argi, abesti hoben produkzio normala izango zala, igual sinte askorekin eta efektu askorekin, eta guk ez genekala ez denbora ez dirua hortako. Orduan, hasieratik apostatu zuten behaiek, proposatu zuten, eta ideia hon erutu zaigun, abestiak gitarra akustikoakin egiten ditugun momentutik, igual gitarrak lideratu behar zula pixkat dana, eta garrantzian dia izango zula, grabaketan bertan ere, denbora guztian oso aurpegira dakazula gitarra akustikaren soinua, ez? Eta gero beste guztiak bilduko duela dana, alde batetik hori izan ez genekan erreferentzia argi bat, abesti bakoitzak behar zuen gauza bat. Eta gero, orduan, joan ginen bizkat egiten, abesti asko momentu baten bota genituen alde batetik, gero aldatu genituen, azkenean, hilabete asko izan dira, eta luze junda alde batetik horregatik. Orduan, nik uste beraien eskutan utzi asko, gure aportazioak ere beti entzute dituzte eta hori oso ondo dago. Eta
Bai, era oso natural baten indegu. Osea, argi ikusten genuna eta probatu. Probatu ditugu 1000 gauza eta goberen funtzionatzen zuna gatu da. Akustikak aurrean daude, erdigunean daude, baita ahotsak ere. Eta ahotsekin ere bada lanketa bat. Pentsatzen duzuk ere kantakeran eragina handia duzula. Ze badira, bi Pablo kantakeran orain txentzun dugu kalean eta horre irizen zara estribilora ez, eta idatzi dizut. Eta hor, ateratzen da beste Pablo bat. Ez dakit horrek estudioan eman dizuen lan berezirik. Hor, nik uste notatzen da, guk notatzen dugu, kalean eta Pangea grabatu genitu lehenengo, eta hor, adibidez, genukan oraindik kontzeptu hori, geroz eta furteago geroz eta hobeto, eta hor denbora guztien nago, baina gero disko grabatzeak orduan, igual Michaelek esaten zidan, ezu. Denbora guztien iten badazu hori, ja ez da berezitasun bat. Junxume, eta gero estribillotan hautsi, adibidez, edo aprobetxatu gauzak mundial momentuan, ez nazkatu entzulea. Orduan, nik uste egon da lanketa danontzat, da hotxekin grabatu ditut ez dakit 6 aldiz, gero ez da xumeago denbora guztien, eta konturatzen ginean gero ez da hobeto esanatzen zula, eta gero ez da lasaiago, eta bueno, ez dakit bilatzen, azkenean, Michaelek esaten duz ondo, berak erderaz, esaten du, te lo tienes que creer, eta tienes que hacer que se lo crean. Orduan, izan behar da zeuze, zuk entzutezuna eta pentsatzezula zurekin nahi diela izketan. Eta ez garrasika denbora guztian, ez da bronka botatzen da izketan. Eta kasor dago, ez, ikasketan nagusia, ez, lehenengo disko batek badu, lehenengo diskoaren aspirazio mordotik, eta norbaitek jakitea, ez, xumetasun horretara eramaten. Eta gero, norberak ikastea hori gozatzen, ere? Garrantzitsua, eta ez esaten, ez nago luzitzen, ez berdin du, abestia luzitu behar da, ez? Aizu, hemen ari gara, Mugan taldearekin bueltaka, baina Mugan taldea ez da Pablo bakarrik, gaur Pablo etorri da estudia, baina bideo deiez eta bere etxetik esango nuke Joseba Pastor ere badugu, Joseba, segundu bat, hemen nik ere tekniko gozatxo bat egin behar dut, eta orain, bai, arratsaldeon eta ongi zorri bigarren kafera, Joseba. Arratsaldeon. Bueno, ari da hemen Pablo esaten bide xumeagoetara, pixkat, mito batzuk edo kendu dituzuela ere bidetik, aspirazio handi horiek ere, ez dakit, nola bizi izan duzuk edo nola uste duzu bizi izan duzuela orokorrean taldean grabaketa prozesu hau eta bapatean kontzertuak, diskoa, dena maigainean izatea hori, Joseba? Bai, zalantzarik, hori, kendu ditugula, ideia asko burutik, zazkenean batera ginean pandemiatik eta hori, ez terrez jotzetik, bapatean bakutxan sartu, hor gauzak euki, eta hain momentu batean estudioan sartu, hainbat hilabete gauztak berriz grabatu, gauztak berriz egin, dena errepikatu, dena perfekto egatzeko, eta hain kontzertuak bat bestean atzetik, eta ez terrez egitetik, eta gu berriak izanik eta gazteak, gure bizitza aldutu dugu, zentzu horretan, azkenean, gehatzen ginean astean behin, ensaiatzeko, eta gustora egoteko, eta jotzeko, eta hain bihurtu da, bilera bat hau egiteko, beste hau zehazteko, kontzertua, eta exigentzia maila handitu da, baina nik uste guztiak oso pozik gaudela eman degunarekin eta lortzen ari ganarekin. Eizu, Joseba, bajista bezala, aipatu ditugu hori zen handi batzuk euskal musika gintzan, noski Mikel da, baina bestea Mikel Irazoki ere bada. Beldurra ematen du, Mikel Irazokiren aurrean bajua grabatzeak? Nik esan behar dut egia, eta esan zigun Mikeleko, eramango lagun bat, Mikel Irazoki eta produzituko diguna, eta nik ez nuen ez da zagutzen, eta eskerrak, eta grabatu genuen hori, eta hasi nintzen gero bere mobidak entzuten, eta bizkare zurra, eta eta virtuosismoak bajoakin, eta eslapa, eta gauza pila bat, eta tiponek esaten zian, más simple todavía, eta bi nota bakarrik, eta eta nuen ezagutzen, baina momentuan bestela igual pixka errespetu emango zidan. Aizu, Joseba, hemen diskoaren inguruan ari gara, baina disko zuzenera eramateko momentua ere iritsi da. Nik izan dut, aukera zuek zuzenean ikusteko, gehiago esango dut arrotasunez, zuek sonorizatzeko zuzenean gainera, eta horre ere badago lan bat, ez? Diskoraino iritsi, diskoraino bat badoa sortzen, eta gero zuzenerako ez dakit sortu, desera ikizer egiten den, baina, hori ere egin duzu, eta uste dut, horrekoan ere kainaren 3 disko aurkeztu zenutenean jendeak, lan hori ere gozatu izan duela, ez? Bai, azkenean, hori, saiatu geha dena nahiko integrala eta gurearekin egiten, baina badaude hainbat sinte, edo momenturen batean gitarra elektriko bat baino gehiago sartuak eta hori gero moldatu behar izan dugu zuzenekora eramateko, baina nik uste moldatze degula eta ondo defendatze degula. Diskoak, ze hau zapore utzi dizu zuri, Joseba?
Niri oso ona. Osa, hori, lehen esan duguna, ziginan abuztuan grabatzen eta bueltaka eta lehenengo, lehenengo zigen, pixkat maketatzen eta ean hundik zijoazten kantuak eta hola. Eta nik uste, prozesu guztionetan eta evoluzioan, hasieradeko kantuak pila bat hobetu ditugula, eta ni, emaitzarekin oso pozitik gelditu nahiz edo esan da. Eta Pablo Zurutuza maitzarekin gustora geratu da, hori zio galdetu. Oso pozik, bai. Aizue, 13 minutu dira arratsaldeko 6etarako, gero presaka zibiltzeko, ze letrak ere aztertu behar ditugu, bigarren kantu askatuko digu Pablori, Emari izango da bigarrena, konta iguzu zerbait honen inguruan ere, Pablo. Bitu, hau guai dagoz, izan zen, abesti hau egin ondoren aurrera baki genuen ja grabatuko genula disko bat, hasieran EP bat zena disko bihurtu dena gero, baina bai, ematen dio diskari, abestiak, eta da, igual, oberen englobatzen duna sentimenduen kontu guzti hori. Eta hor argi usten da, zein da lema eta zein dan kontua, eta gure asmo hori dela, transmititzeko dakan guztia abesti hortan esan daiteke. Entzun ondo abesti hau, ze muganek transmititzeko duen guztia abesti hontan borobiltzen da, eta formato akustikoan, gitarra eta ahotsean, Pablo Zurutuzaren eskutik gozatuko dugu jarraian. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan mugan taldearekin ari gara, Pablo Zurutuzaren eskutik entzungo dugu Emari. Nahi duzunean, Pablo. Badakit zuzen jarraitzen baina agian bira dira dudan onena zuzena dena aldatzen saiatzen naizta Aintzu zantzaude nire aurrean pam pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam pam pam. Ez da zuen mina bidan barrena kentzazue oitura hartzeko hilda gaude bizirik ez bagaude dena dugu irabazteko. Ez da zuen mina bidan barrena kentzazue oitura hartzeko hilda gaude bizirik ez bagaude dena dugu irabazteko. Ez da zuen mina bidan barrena kentzazue hartzeko hilda gaude bizirik ez bagaude dena dugu irabazteko. Yeah.
horretzea. Karrik asko. Hortxe bigarren kantua Paulo Zurutuzaren eskutik, muganen disko berri ari gara ezagutzen, bai, diskoa bera eta baita formato akustikoan. Entzun ditugun bi kantu hauek, segituan izango da elkarrizketa egunera bueltan, ze lasai, itzazu korrekin, denbora badugu oraindik. Goiuriren galderak zorrotzak, zehatzak eta kupidarik gabeak dira. Hau da datorrena. Sarraskia. Dagoeneko letri buruzko galdera batzuk egin dituzue eta besti batzuk azaldu ditu. Beraz, ninator pixka bat kotilleora. Ui ba. Pixka bat, nola azalduko dugu. Guk behin esan genuen bigarren kafean bifa etzeugula gustatzen. Eskalopea nahiago izaten dugula. Txala. Bai, baino galdera bat egin behar dut. Ui ama. Bai, ze letratako batean, zuen hitzen teoria bestian, esaten duzue, baina zuen hitzak balio ez duenez, gu aurrera goaz eta zuek ez. Bum! Zeri buruzkoa da besti hau. Da, besti hau, egia esateko, idatzen nuen batxillerren superraiatuan egonean selekti ikasten. Eta haukin nuen hor liskar moduko bat irakasle batekin. Artearen inguruan, eman genituen gauza batzuen inguruan, eta pixkat, bestiak hitz egiten du, hezkuntza munduan ze toki daukan arteak, eta zein izan beharko zan bere tokia, nire ustez. Eta, ez dauk, arteak tokirik eduki ez luke behar esaten duten hoiei, zuek hori hoiek dira. Oso aproposa gaurko ze gaur hasi dira unibertsitateko sarbiderako azterketak egiten euskaldun asko. Atzo deini izan zen gurean, eta deineren kantu bat, selektidatariko ikasketa horietan, igual selectivity playlist egin behar dugu. Baina ez ikasteko musika, baizik eta selektida ikasten ari ziren bitartean euskal sortzaiek egindako kantuekin. Ez dago gaizki. Eta zenbat egongo dira, hor daudenak gaur, eta musika sortzen. Baita ere. Eta mendik barra aturtez dara bigarren kafean izango direnak. Baina arte gisa. Zenbat, zubi hainbat zauri abestian, letra horren, zuek diseinu horretan, egin duzuen liburuxka horretan, abesti horretan hitz batzuk borobildu dituzue. Eta hitzak dira, egan, zubi, hilda eta egun. Hausaz aukeratu dituzu edo arrazoi badago, ze justu hitz horiek borobilduta eta ez beste batzuk. Igual pare bat hiru pertsonak esan diatek dak teoriak ditu. Eta, egan egiten badezu, baino ezakitze hiltzen zerala, ezakitze. Horiek dira, bideoklip bat atea genuen, abesti horrekin. Eta, hor saiatu gera, bideoak eta guki ditugu, orduan, saiatzen gera gauza beretxe egiten, elortzen da aldeguna, baino hor trama da, aktorea da Pangean agertzen den aktore berdina, eta bagaude saiatzen hor, ez dakigu oso ondo nora iritsiko gera, baino uzten gauza asko irekita, bigarren diskoan jarraitzeko historia berdinekin, eta sortzeko mundu aparte moduko bat. Eta, aktoreak bertan, pertsonaiak aurkitzen ditu hainbat paper, eta paper horiek bialtzea dut batetik bestera, bai inkana moduan edo. Eta paper horretan aurkitzen dituen esaldiak, dira bestiko esaldiak, eta beti dago hitz bat, handiago idatzita, dena beste tokira bialtzen dira, eta dira lau hitz horiek. Orduan, usaiatu gara dena konektatzen, gure frikismorako oso frikiak. Lasai, horrela hasi izan Perdidos, Lost telesaia, eta sekulako arrakasta dut izan. Eta azkeneko galdera, BEDN abestian, diozue, esperantza galduta aurkitu nahiko nuken nire bizitzaren soinua. Eta, aurkitu duzue, zuen soinua? Ez dakit, asko esatea aurkitu dugula, ez? Baina urte asko dazkago horretiko hendik, baina, bintzat bidea, bai, edo soinua erreproduzitzeko tokia, edo izango zen, ez? Gune bat sortzen nahi geha, eta horretan egongo da, espero dugu. Oso ondo, gain dituzu sarraskia, selektibidadea, dena. Joseba Pastor, agurtu horretik, urrengo kontzertuen buruzko informazioa eman barko dugu, eta ez dakit hemen jokozkanpo harrapatuko zaitudan, nik badazpada txuleta badaukat, baina entzulei esateko moduan bagara? Zuk txuleta baldin badakazu, uste dut ez dela, niko indiken ezaka dalako txuleta hori. Ekainaren 25ean Uliako baratzan izango zarete, Uztailaren 16ean Karmengo jaietan, Donostian, eta data gehiago joango gara baieztatzen, eta joango zarete baieztatzen, baina programatzailearen bat, edo zingazten mugimendu ere, baldin badabil, bere jaiak eda prestatzen, muganekin harremanetan jartzeko bidean produkzioaken bidea azkar topatuko duzue. Nahi gabe, ez dan txiste bat, bidean produkzioaren bidean.
Ba, Joseba Pastor, kakapila, kontzertu horietan, Pablo Zurutuza, mila esker benetan, bioi gaur gurera hurbiltzeagatik, jarraitu egiten musika, jarraitu kontzertuak eskintzen, eta zuen sonido horren bila ere, bazuk zionion bezala, urte asko geratzen dira, baina bintzat, bazoazte, ezta, bideo horretan, eta abiatu zarete. Gure partetik eskerrik asko zuei, plazerra da guretzat, ilusioan dien dugu. Pena, hori nimakarrik etorren izela, zazpi izateak, badiru batzutan mundu guztiak jondaitekela, baina danak lana eta beste lan. Bigarren kafearen laborategian laukoteak izan ditugu, ez dakit boskoterik, zazpikoteak kaso gehiagi, baina lasai, badakit bigarren disko hori ere buruan izango duzula, kantuak ere badirela, urrengorako, ez dakit, pianoa hemen dagoela ikusita, biolina, pianoa, gitarra, zerbait egingo dugu, eta izango dira aukerak. Mila esker, Pablo, mila esker, Joseba, eta entzule, zuri agur esateko ordua iritsi zaigu, Iñaki Lasaetura, datorren asteazken arte. Hoxe, bea. Goiuri ez izarandia, biharmen izango gara. Eta zuri entzule, arratsaldeko lauetan hemen, itzordua, naiz irratian, bigarren kafean orain, Ariako lankiden eskuetan uzten zaituztegu, baina agur esateko oraindik denbora badugu, hortxe airean geratu den kanturen bate entzuteko, formato elektrikoan entzungo dugu Maria gortzeko. Hala, izan ondo, aio. Zuzen jarraitzen baina agian birak dira udan onena Zuzena dena aldatzen saiatzen naizta hainzu zen zaude nire aurrean Mina bidan barrena Bianzazue oitura hartzeko Hilda gaude Bizirik ez bagaude Dena dugu irabazteko Keep calm and bigarren kafea.